Aspaldiko lagunok eta ondo etorriak abentura berri batera. Bideo hau izango da pixkat ezberdina. Honetan ez gara joango mendira, baizik eta esploratuko dugu lantegi abandonatu bat. Hemen daukazue, hau da San Pedroko lantegia, San Pedroko fabrika, Araian, Asparrenan. Egia esan hori zen hasierako ideia, bai, mendi buelta ematea, baina oso nekatuta nago lagunok. Azken aldi hontan oso txarto deskantzatzen ari naiz, sorbaldako lesio bat dela eta aparkatu, hau ikusi, ez nuen espero lantegi autopatzea, abandonatuta dagoena, eta aitzaki ederra izan da, paseotxo bat emoteko. Bideo berezi eta ezberdina bai, ze ikusiko duzuenez, normalean ez dut grabatzen bideorik alako leku industrializatuetan, ezta? Baina merezi zuen. Eta bestaldetik ikusiko duzue ez dudala apenas ebaketarik egin. Nago hor sekuentzia plano osoa jarrita zuek ikusteko nire begietatik, nik ikusi dudan guztia. Kontu handiz hori bai, ze leku arriskutsua iruditu zait. Paisai postapokaliptikoa esan ikusiko duzuenez, oraintxe bertan, hau ematen du Fallout bideojokoa. Ni ez naiz bideojokoen zalea esan, baina Fallouten, agertzen da txakur bat protagonista bezala bai, ezta? Beti aurretik eta hori ematen du. Seria dauka, bideojokoan oinarrituta, edo bebai, akizue The Last of Us bebai serie daukala eta bideojokoa dana bebai, hori ematen du leku hau, ezta? Begiratu zelako zuloak, hor sasien artean ze kontu handi zibili behar dan hemendik, ezta? Esaten dizu dana, nik uste dut alako bideojokoak oinarritzeko edo pelikulak eta seriak grabatzeko leku aproposa, ezta? Hemen daude alako gelak, ez daki zertarako balio duten, eta joango gara esploratzen. Begi bat lurrean, beste begi bat aurrera, egizue. ¿Acabaremos bizkos? Sí, puede ser. Enteros también, que es de lo que se trata, no en cachos, no desparramarnos por un boquete. Eta saiatuko naz beste aldera pasatzen. Hemen ez dakit zer dena, kartutxo bat ematen du, gasesko kartutxo bat, baina oso raro. Baten bateke baldin badaki, esan ez. Eta saiatuko naz horra pasatzen. Esaten nizuen bezala, hau da siderurgia bat, eta 1848tik 1985 arte egon zen irekita, eta burdina produzitzen zuten. Hemen daukagu Aratz mendia, daukagu Altzaniako mendilerroa, eta hortik ateratzen zuten burdina. Jende gutxik daki, baina lehenengo herrialdea azizana ekoizten burdina izan zen Araba. Nien ekien besta, prestatzen ari nintzanean bideoa, enteratu naiz, ezta? Eta, gero debekuak eta erabaki politikoak direla eta, Gipuzkoa eta Bizkaia, benetan hasi ziren gehiago produzitzen eta famatuak izaten horregatik, ezta? Historiaren beste zatia, ziur dakizuela. Euskal Herrian produzitzen zen oso kalitate honeko burdina. Hasi-hasieran hasi zen haizeoletan produzitzen, haizearen indarrez mugitzen ziren bertoko auspoak eta mailuak, eta horrexegatik haizea behar zutenez, jartzen zuten mendipuntetan. Gero ja etortzen ziren urarekin mugitzen ziren errotak, eta burdinolak, ezagutzen ditugun Erdi Aroko burdinolak, hasi ziren hortik ugaritzen, gure lurraldean eta zer esan ja industrializazioarekin hasi ziren agertzen labe garaiak, eta hor daukazue, Sestauko Altos Hornos de Bizkaia deitutako lantegia, probablemente izango dena famatuena, baina lantegia oso berritzaile izan zen. Estatu mailan izan zuen lehenengo indukziozko labea, eta beste abantaien artean, punta-puntan zegoen. Hemendik sartzen naiz, egia esan gero damutu naiz pixkat, ze kristales beterik zegoen lurra, eta joan behar izan naiz aukeratzen nondik pasatu. Ze uda gixajoak ez dauka zapatarik, Hauzeak, sin más, pasatu gara, istripurik ez, eta dana ondo jarraitzen dugu hemendik investigatzen. Eta komentatu dizuedanez, hemen barrikuntza asko zeuden lantegi honetan. Fijatu, 1906an, ja hasi ziren erabiltzen egunero elektrizidadea. Eta pentsatu behar da, justo urte horretan, Europan zehar, inork ez zuela erabiltzen zuten modu esperimentalean, baina bertan ja erabiltzen zen, ezta? Hau da, abantaila teknologiko punteroak.
Egia esan, jardunaldiari eta lanari dagokionez, pues lan baldintzak ziren oso eskasak. Lan jardunaldia, tira, 12 ordukoa zen, duela mende bat, eta, bueno, 2026an Argentinan, oraintxe bertan, aprobatu dute gauza bera, ezta? 12 orduko lan jardunaldia izatea. Hemen gure elkartasun guztia, gure lagun argentinar guztientzako, zelako panorama daukazue lagunok. Animo, eta indar asko. Eta nolakoak ziren bertoko lan baldintzak, imagina dezakezue oso onak ez zirela, ezta? Bueno, oso gogorrak, oso muturrekoak, ze beroa zen ia jasan ezina, laben ondoan, eta bestatetik ere hotza zegoenean, ere jasan ezina, ezta? Soldatak nahiko eskazak izango zirela susmatzen dugu, baina egia esan bai kontatzen dute ezberdintasun nabariak zeuden soldatetan, ezta? Batzuk kobratzen zuten beste batzuk, baino 4 aldiz gehiago. Batez ere pudeladoreak deitzen zirela, ezta? Zer egiten zuten hauek? Burdina ateratzen zanean labai garaietik, deitzen zen arrabioa, gori-gorian zegoen material bat, eta hori purutzeko deitzen zen pudelatzea, eta horiek askoz kobratzen zuten. Gero laminadoreak deitzen zirenak, horiek askoz gutxiago kobratzen zuten, eta egia zen, dutxarik ez zegoen inorentzako. Hemendik pasatzen ari gara, ez dakit zer izango tezan hau, ez dakit bainuak edo sasi sukalde batek daki, ez da? Baina kontatutakoa, dutxarik ez, ateratzen ziren baltz, ez da? Eta hortik entzuten duzuena, ze izango da, bai, ibaia. Lantegi hau dela eta eraiki zuten zentral hidroeletiko bat, bai, elikatzeko, baina hori baino lehen, imagina dezakezue, erabiltzen zutena zen ikatza, ez da? Ikazkin asko zegoen hemendik, lan egiten, eta zertan jarduten ziren emakumeek, josten zituzten sakuak ikatza eramateko, garbitzen zuten arropak, probablemente minerala bebai garbituko zuten Trianoko mendietan gertatzen zen bezala, eta halakoak hemen jende guztiak lan egiten zuen lantegiaren inguruan. Goaz begiratzen hemendik, zer dagoen? Ematen du bebai direla hauek, halako aldalekuak edo lango zer. Begiratu nolagoen Zabaia, ez naiz igoko hortik, ze, alde batetik oso egoera txarrean dago, cuando te pille Ramón, vale? Cuando te pille Ramón, jartzen dugu bertan, hemen udak topatu laguntxo bat, eta goaz begiratzera zer dagoen hor bulegoetan. Ikusten duzu, Zabaia dago etxopolbo. Hemen solairu gehiago dauz, baina ez naiz atrebitzen igotzera. Lehenengo eta behin, ikusi duzuen nola dagoen, bestaldetik ni pisutxoa naiz, eta esaten dizuena. De lo que se trata es de salir entero. Así que, hori, hemendik ikusten dugu, nik ez dakitia garai horretako aholkia izango den hori, edo norbaiteko eta duela gutxi. Eta besterik ez, hau da ikusten duzuena. Hemen albo batean eskailerak igotzeko, esaten dizuenan bezala ez naiz igoko, eta hemen albo batean zegoen el botikin, bai? Sartuko naiz bebai, ikustera. El botikin oso leku txikia zen, eta horri ikusten duzu, probablemente hemen izango zituzten, hori kamila bat, benda batzuk, y a correr. La verdad, esto antes era una fábrica de hierro y ahora es una fábrica de mierda, está lleno de porquería. Hau erortzea dago, hobeto hemendik ateratzea. Ia bueltatuko nintzen, ona? Probablemente ez. Egon naiz pentsatzen bueltan joanean kotxez, alako leku batean non burdina produzitzen zen labegaraiekin kriston beroarekin ziur nago alako teilatuetan eta beste egituratan asbestua, amiantoa zegoela atutiplen. Eta naiz eta hori kendu, bakizue partikulak gelditzen direla lekuan
urteetan, ezta? Osea, nahiko, ja zapaldu dut, eta punto. Agian okertuko naiz, agian deitu paranoiko nahi baldin baduzue, eta norbaitek baldin badaki esan. Ziur nago, hemendik kambiante egongo zala, eta bueno, ondo dago, egoteko egun baten, ja hemos cumplido, bete dugu, investigatu dugu, eta pasatu dugu ondo. Baina berriro bueltatzeko, pues ez. Lo que había que ver ya lo hemos visto. Bakarrik falta zaitzati hau, non eskailerak zurrun eta ondo dauden, eta, pues bueno, ausartzen naiz igotzera, aber zer dagoen. Espero dut gustatu zaizuela, eta hurrengo abentura arte, lagunok, ondo izan.